da, maglio zuria puntu korriduna Carmen Small eta arrosa koloreko maillot bereiztu horrekin gaz bi homenak oraingoz Emma Johansson eta Megan Garnier haiek ikusi nahi bali baina uste pelotegaren atzean landu azkazue. So, yeah, that's it. Very pleased with the leader jerseys. Laburpen Zabala, 25 minutuko laburpen Zabala, Euskal Telebistan eskeniko dela gaur, gaueko bederatzietan. Eta, ja, behin, Euskal Telebista ipatuta esan, bihar etapa, Balontin abiatu eta amaituko den. Ikusi dut, ondarra!